vea, esai eso básico. Así. Arratsaldeon. Arratsaldeon eta ongi etorriak UEUko ikasturte honetako ireki da ekitaldira. Ohikoa denez, ekitaldi honetako gai nagusia ireki da hitzaldia izango da, eta Agustinek emango diguna, baina aurretik, UEUtik hitz batzuk luzatuko ditugu, alde batetik Ane Sarasuak aurreko ikasturteko balantzea egingo du, eta gero labur nik egingo dut ikasturte berriaren egitasmoa, egitasmo osoa ez, baina lerro nagusiak, eta UEUden proiektu estrategikoari buruz ere, bi hitz. Besterik gabe, Anek esango digu, ikasturtea nola bukatu zen. Eskerrik asko, Iñaki. Arratsaldeon eta mila esker gaur gurera etortzagatik. Nikola modu laburrean bukatu berri dugun ikasturtearen datu esanguratsuenak gero azpimarratuko dizkizuet. 2016-2017 ikasturtea lan akademikoari dagokionez oparoa izan da. Berezko tituluek, urtean zerreko ikastaroek eta jardunaldiek osatu dute gure eskaintza. Unibertsitate esparruan Euskararekiko zubiak eraikitzen, Euskal Komunitate Zientifiko Intelektuala biltzen eta unibertsitate gaiak ekoitz eta gizartearen esku jartzen lan egiten du UEUk, eta azken urteetako datuek gure jardunaren volumena eta dimentsioa erakusten dute. Urtean zeharreko eskaintza akademikoan 2000-tik gora ikaslek aukeratzen gaituzte une honetan etengabeko prestakuntza euskaraz jasotzeko. Eskaintza propioaren 45%, gutxi gorabehera gaur egun udako ikastaroetan metatu arren, 45% da urtean zeharrekoetan kokatzen dugu. Gainera, azken hauetan, online kontsolidatzen ari da eskaintzaren erdia modalitate horretakoa izan baita aurtengo ikasturtean. Irakasleen etengabeko prestakuntza ere kontutan hartzen badugu. Aldiz, udako ikastaroetan presentzialitatearen aldeko apustu garbia egiten dugu oraindik ere topagune izaera sustatzearen aldeko apustua guretzat giltzarri delako. Ikasturte honetan, aipatzekoa da Nafarroako eskaintzan, aurtengo ikasturtean izan dugun bilakaera. Azken ikasturtea jarduerari dagokionez inoizko arrakastatsuena izan da, antolatu dugun eta aurrera aterate ditugun jarduerei dagokionez, eta hori Nafar eragileekin batera lan egin dugulako izan da. Udalaren laguntza, NUPekin sinaturiko hitzarmena, eta atzo bertan Nafarroako Hezkuntza Sailarekin sinaturiko hitzarmena daia guzti horren isla, ezta. Orain atzo sinatutako hitzarmenaren baitan euskara normalizatu unibertsitatean, Nafar profesionalak formatu, tokiko behar akademikoei erantzun eta etengabeko euskarazko formazioaren erreferentzialtasuna areagotzea dugu bertan zein Euskal Herri osoan, ezta. Hortik haratago, 2 berezko titulu sustatu eta kudeatu ditugu aurten, UPV-EHUrekin biak berezko tituluak bertan, pentsatzen dugulako aditu euskaldunak euskal gizartean beharrezkoak direla, lerro estrategikoa da guretzat, eta azkenik jardunaldiekin guretzat hain garrantzitsua den bilgune izaera sustatzeko aukera izaten dugu. Topagune, bilgune, guretzat ezaugarriak diren balioak dira, eta 10 jardunaldi antolatu ditugu aurten, horietatik 7 udako ikastaroen baitan izan da, eta jardunaldien formatuak elkarlanerako askoz aukera gehiago ematen digu, eta aukera zabalak izan ditugu besteak beste Azpeitzi, Usurbil eta olako udaletxeekin lan egiteko.
jardunaldietan ere aipatzeko, maiatzean, Iruñean, egindako ikergazteren bigarren edizioak datu kuantitatibo zein kualitatibo oso onak utzi dizkigula. Aurreko edizioko partaidetza datuak hobetzeaz gain, jakintza arlo ezberdinetako 200 ikertzaile euskaldunetik gora bildu genituelako, unibertsitate guztiekin elkarlana bideratzeko aukera eskaini zigulako, ezta? Horrek suposatzen duen indar metaketa eta hitzarmenak edukiz betetzea lortu dugulako, UPV-ekin, Deustuko Unibertsitatearekin, Mondragon Unibertsitatearekin, NUP zein Nafarroako Unibertsitatearekin, ez? UEU argitaletxea ere bada, eta unibertsitate gaiak ekoizten jarraitu dugu, ikasturte honetan, gure produkzioa urtero 10-12 liburu, unibertsitate mailako 12 liburu izaten dira, eta datu akademikoetatik haratago ere, ohikoak ditugun 10 liburu, argitaratzea lortu dugu ikasturte honetan, horietako batzuk ere UPV-EHUrekin koedizioan, eta azpimarratzekotan aldizkarien esparruan, ikasturte akademiko honetan 2 ekimen ditugu azpimarratzeko, batetik Uztaro. Uztaro giza eta gizarte zientzien aldizkaria da, eta aurten 100. alera iritsi da, martxoan iritsi zen, ale bereziak aleratu genuen, eta ospiakizun ekitaldi izan genuen Bilbon. Orain dela 27 urte, sortu zen Uztaro eta sortu zenetik ia 800 egilek parte hartu dute aldizkarian, ez? Eta azken urteetan ebaluazio estandarretan emandako urratzek eta balioerantzia bat eman diote aldizkariaren kalitateari eta bere referentzia ere bilakatuz joan da. Eta bestetik, osasun aldizkari berri bat abiatu dugu, osagaiz, OEekin elkarlanean eta Gipuzkoako medikuen elkargoaren babesari esker, jakintza alor horretan euskara zegoen gabeze bat estali nahian. Osasun esparruko euskarazko doako aldizkari elektroniko bat baduzue sarean. Bukatzeko, danok sartu zarete kanpokaldetik, Markeskoako kanpokaldea atontzeko Gipuzkoako Foru Aldundiko kultura zuzendaritzatik jasotzako laguntza, aipatu nahi dut, badira 17 urte, UEUren egoitza akademikoa hemen, Ibarko Markeskoa jauretzean dugula, Ibarko udalarekin sinaturiko hitzarmen baten baitan, ezta? Hitzarmena sinatu genuenetik erakusleio paregabea izan da, guretzat jauregiak eskaini diguna, gure jarduera hori euskal gizartera zabaltzeko, ezta? Udalarekin harremanak beti izan dira onak, eta orain Aldunditik jasotako laguntza honekin, espero dugu harreman horiek ez dutzen jarraitze ere. 16. mendeko jauregi batean gaude, jardueraz betetzea kostatu zaigu, 17 urte gaude hemen, 12 ikasturte udakoa gainditzen eta urtean zeharreko eskaintzari aurre egiten, eta ikuste poliki-poliki emaitza akademikoak emendatzen ari direla, eta gaur egun UEUk bideratzen dituen jarduera akademiko ia guztia hemendik abiatzen da, ezta? Terrazaren konponketarekin, espazio berri bat, du orain gure egoitzak, danon behar izanak asetzeko, eta espero dugu jardueraz eta ekitaldiak bertan kokatzeko, espazio osagarri bezala ulertzen dugu, eta pozik gaude emandako urratz horrengatik, ez? Eta behin datu akademikoak emanda, argitalpenak aipaturik eta hori, datu horiekin marraztu dugun ikasturte akademikoaren emaitza, bakarrik azpimarratzea zalantzari gabe lankidetzari esker izan dela, hitzarmenak, elkarlanak eta zereak egituratzeko UEUk dituen gaitasun eta grinak markatzen duelako UEUren proiektu, ezta? Elkarrekin izan da, aurten udako ikastaroen leloa, elkarrekin egiteko proiektu asko ditu eskuartean, eta hainbat arrazoien gandiko oraindik martxan jarri ez ditugunak, eta orain UEUko zuzendariak komentatuko dizue, datorren urteari begira ze proiektu ditugun. Mila esker. Mila eskeran, eta nire tokatzen zait ikasturte berria den egitasmoa den laburpena egitea, zentratuko naiz bakarrik hiru arlotan, arlo asko dauzkago, baina hiru arlotan zentratuko naiz. Lehenengoa proiektu berri bada, proiektu ilusio handiarekin hartu dugun proiektua, eta da sare sozial, komunitate zientifiko profesionala den sare soziala. Ez da erabat berria, inguman oinarritzen da, inguma gehienok ezagutzen duzue, eta komunitate zientifiko-teknikoa den datu basea, bertan erregistratuta dauzkagu UEUk kudeatzen du, Bizkaiko Foru Aldundiaren laguntzarekin hasieratik, eta gero Eusko Jaurlaritzaren laguntzarekin, eta
Momentu honetan, batzuentzat harrigarria dena, 10.000 egile baino gehiago daude registratuta, 15.000 artikulu zientifiko, 2.000 liburu eta beste hitzaldi eta beste formatu idatzizko formatu desberdinentako artikuluak edo unitateak. Oso datu base interesgarria da, ahaltsua da, baina bere mugak baditu. Dokumentazioaren aldetik ondo dago, baina personen aldetik informazio falta nabarmena zuen eta gainera gaur egungo teknologiekin eta pentsatu genuen pertsona horiek harremanetan jartzea zientziarako eta lanbiderako eta oso importantea da, eta diseinatu dugu proiektu berme hori, Artiza du izena, eta ikasturte honetan zehar martxan jarriko dugu. Programazio fasean diseinatu genuen horreko urtean, programazio fasean dago, eta urte bermearekin hasiko da ja martxan. Hasieran sail pare batek hartuko dute parte prestaketa lanetan, eta espero ezagun udadako ja erabat martxa osoan eukitzea. LinkedIn eta eskola Google moduko gude euskararen neurridako tresna bat izango da, besteen osagarria, ez du besteen tokia hartu nahi, eta proiektu ambiziosoa da eta zuen laguntza guztia beharko dugu arrakasta izango badu. Bigarren puntua aipatu nahi dudana da jardunaldiena. Jardunaldia gude ohiko jarduera da, baina ikasturte honetan oso pado datorren hilabetean ja Gasteizen Moodle antolatzen dugu, beste batzuekin elkarlanean, Gasteizen izango da, Arabako Foru Aldundiaren laguntzari esker, eta gude online trajektoria ere pentsatzen dugu islatuta geratuko dela. Bullying inguruko azadoan, bullying inguruko jardunaldia daukagu Azpeitin, eta azadoan ere Donostian gainderiarekin lankidetzaz informazio geografikoen sistemen inguruan beste jardunaldi bat izango dugu. Hirugarren gaia gradu ondokoena da. Gradu ondoko edo berezko tituluak, momentu honetan EHUden titulua dira, baina UEUk kudeatzen dituna. Gai zaila da, matrikulazioa lortzea, 30 kreditua dira, dedikazio eskatzen du, prezio aldetik ere da merke, eta azken urtean 2 bakarmen lortu genuen, baina aurten iaia hiru aterako dela aurrera, eta horrez gain adigea beste 2 bermei diseinatzen, eta hemendik eskatu nahi dizuet zuen erakunde edo enpresetatik eta arlo honetan UEU laguntzea eta UEU erabiltzea. Laguntzea zuen langile edo kidek edo interesgarriak izan daitezkeen ikastaroetan parte hartzen, eta baita ere zuen erakundetako edo enpresetako formazio beharrak halako volumen bat hartzen dutenean gudi helaratziz eta lankidetza proiektu den batean gauzatuz. Arlo honetan aipatu nahi dut, igaz aurkeztu genuen proiektu bat, EHUdekin batera, bigarren hezkuntzako masterra, bigarren hezkuntzako irakaslea izateko masterra, gu nahi genuen ikasturte honetan edo beranduenez datorren ikasturtean eskaintzea, baina hainbat arazo administratibo direla eta gude eskuetatik kanpo daudenak, iaia ziur esan dezakegu datorren ikasturtean ere ezingo dugula eskaini. UEUk bere lan guztiak egin ditu, nik uste oso bere honena eman dula diseinuan eta prestakuntzan, baina gude eskuetan eta dauden arrazoiengatik momentuz blokeatuta dago gaia, baina jarraitzen dugu lanean, eta espero dugu EPS oso luzean berri hobeak izatea. Horiek ziren aipatu nahi ditun hiru gaiak, gude ikasturtean beste gauza asko daude, eta bukatu baino lehen, aipatu behar dut, hau dela nire agintaldiko azken ikasturtea hasiera. Gauzak ondo bidean, otsailean, zuzendari berri bat egongo da, eta, errepasatu nahi ditut pixkat nire lau urte hauetan pixkat egindako lana. Oso gainetik, ez aspertzeko.
Ni oso pozik nago, kriston lan talde dago, kriston sarea dago, eta horre esker nik uste emaitza interesgarria lortu ditugula. Bi aipatzearen, azpimarratuko nuke ikergazte proiektua, bigarren edizioa egin duena, eta guretzat oso importantea izan dena atzoko akordioa Nafarroako gobernuarekin, gu akordio hori izan genuen, aspaldi, 20 urte baino gehiagotan, baina duela 17 urtetik hona ez genukan akordiorik, udalarekin bai, baina gobernuarekin ez, eta atzo sinatu genuen, eta guretzat oso pozgarria izan zen. Akordio gaina lankidetza berrietadako ateak irikitzen ditu. Eta hori dira positiboa, baina badago bat negatiboan, niretzako mingarra izan marra dena, ni zuzendaria izatera iritsi nintzen, ustekabean nire ustetan, eta lan hildo baten inguruan, eta da Euskarazko online unibertsitatea. Hortadako deitu ninduten, eta hortadako hartu nuen postua, eta ni oker nengon, konbentzituta nengon 4 urtetan hori gauzatuta egongo zela. Nola edo ala, UEU modu batean edo beste batean parte hartuz, baina garaiek eskatzen zutela hori martxan egotea 4 urteko epean. Okertu nintzen, eta nolabait min horrekin utziko dut, baina jarraituko dugu lanean, eta lanean ari gea, eta ziur naiz, lehenago edo beranduago proiektu hori gauzatuko dela, oso proiektu estrategikoa da, ez UEU-entzat, Euskal jendartearentzat estrategikoa da, hainbat osagai biltzen ditu, bada Euskaldunen eskubideak, beste bada berritzaile izatea eta berritasuna eta agenda digitala gure herrian ondo txertatzea, eta hirugarrenan ustetan oso importantea aurrekoarekin lotuta da, aukera ematen digula Euskal herria, euskararen herria egituratzeko eta kolaboratzeko bai Nafarroarekin, bai iparraldearekin eta bai komunitate autonomoan. Ez da, gazi gozo da nire ekarpena nik ustet, urudentzat, baina ziur naiz talde honekin eta daukagun zarearekin gauzak aurrera aterako dela, baina bukatu baino lehen irakorreko izkizuet niretzako gai honekin lotuta hitz interesgarria direna, batzuk ezagutuko dituzue, UOK-ko, Unibertsitate Oberta de Kataluniako errektore ordea, Carles Igalesek esan da, laguna ere bada, eta, bide batez, Kataluniako herriari eta batez ere unibertsitatei gure elkartasuna adierazten nahi diet, UEU-tik, eta bukatuko du bere hitzak irakurtzen. Online proiektuan sinistu behar da, eta lehentasuna eman. Badirudi agerikoa dela, baina ez da. Proiektu hori egin nahi bada Euskal Herriarentzat euskeraz, norbaitek konturatu beharko du hori behar izan bat dela eta lehentasuna eman behar zaiola. Bigarrenik, motor bat behar da. Inguruko unibertsitatekin lankidetzan aditu behar du horrelako proiektu batek. Bestela, disfuntzio eta errezelo ugari sor daitezke. Baina beharrezkoa da motor bat egotea. Lehentasuna markatzeko, gauza nola egin erabakitzeko, oinarria jartzeko. Ezinbestekoa da. Horrekin nire ekarpena eta orain Agustin Arreta emango du Agustin, tokatzen zaizu tanda. Gure konbidatua Agustin Arreta Urtizbedea da, eta izenburua zientzien, arteen eta humanitateen arteko lankidetzaren garrantziaz. Aurkezpen laburtxo bat, gauza asko esan daitezke, ni bi aipatuko ditut, bere kurrikulumaren inguruan euskeraz egindako ekarpenak, berak euskeraz argitaratzeko
egin duen apostua, nik uste azpimarratzekoa dela, eta gaur egun zientzia munduan eta unibertsitatean zoritxarrez ez da hain ohikoa, inguman datu basean, 29 ekarpen dauzka. Eta bestaldetik, berak nolabait predikatzen duena betetzen dula, hori ere, askotan ez da ohikoa, eta, bueno, formazioz ere filosofo moduan ezagutuko duzue, baina nire ikaslea ere izan zen informatika ikasi zuen eta gainera oso ondo. Besterik gabe, zurea da hitza. Eskerrik asko, Iñaki. Udako Euskal Unibertsitatearen izenean Iñaki Alegriak gaurko hitzaldia emateko proposamena egin zidanean poza sumatu nuen. Estimatzen duzun norbaitek edo estimatzen duzun erakunde edo talde batek kasu egiten dizunean gertatzen ohi den bezala. Areago, harrotasun tanta batzuetan bustirik zetorren nire poza. Dena dela, harrokeriarik ez. Izan ere, ordu erdi geroago, poza eta harrotasuna ezerezean geratu ziren, eta haiei kezka, erantzukizuna, ardura eta antzeko sentimenduak edo grinak gailendu zitzaizkien, azeu da. Zertaz hitz egingo dut? Horixe zen nire baitan jirabiran zebilen galdera, berdin lantokian egon, berdin hondartzan, ohean edo bizikletan. Tarteka galdera horrek bisita egiten zidan. Zertaz hitz egingo dut? Nire buruari esaten nion aukera ona duzu, plaza ona izango duzu, zer edo zer interesgarria esateko, zer edo zer originala, esanguratsua, mamitxo esateko aukera izango duzu. Azkenean nire buruari esan nion utzi zazu tontakeria galde batera eta mintza zaitez kezkatzen zaituen zerbaitetaz. Ez da originala izango akaso, baina zure baitatik, zure kezketatik sortua izatea bederen. Antzerkirik ez. Egia esateko irudipena daukat esango dudana nabaria dela, triviala. Baina agian nabaria edo triviala den hori gogora ekartzea ona da zenbaitetan. Hala izatea espero dut. Egun haietan, ekainean, uztailean, buruan nerabilen kezkaz mintzatzea erabaki nuen azkenean. Garai hartan, filosofiaren defentsak liburu kolektiboaren aurkezpenean parte hartu nuen. Halaber, UEUk argitaratutako zientziaren argitzalak liburuaz hitz egin nuen toki batzuetan. Besteak beste, ondorio apal bat atera nuen. Zientziak, arteak eta humanitateak izeneko kutxa edo kategoria handietan biltzen diren disiplinek hezkuntzaren giltzarri izan behar dute. Haien arteko lankidetza jorratu behar da. Lankidetza hori ona delako egungo gizarte konplexuarentzat. Horretaz mintzatuko naiz. Nola? Aztertuko ditut lankidetza horren aurka detektatu ditudan jarrera batzuk. Jarrera edo ikuspegi horiek kritikatu ditut, edo zalantzan jarriko ditut. Eta kontraeraso horren besotan haien arteko lankidetzaren garrantzia justifikatzen saiatuko naiz. Jakina horrek ez du esan nahi zientziak, humanitateak edo arteak kritikatik libre daudenik. Giza jardueren artean ez dago ezer mailu kritikotik kanpo, baina kritikak eta kritikak daude. Hoietako batzuk desegokitzat jotzen ditut, eta hoietaz arituko naiz gaurkoan. Noske nik gaur esango dudana eztabaidagarria izateaz gain, partziala ere izango da. Han eta hemen zenbait ari eta bide jorratu gabe utziko ditut eta. Eta jorratutakoen artean batzuk sendoagoak dira beste batzuk baino. Kezka hauekin nenbilela liburu batzuk izan nituen lagun udapartean. Esaterako, Martha Nussbaumen irabazteko asmorik gabe izenburukoa. Eta Margaret Atwooden Horiz eta Craig baita orain hain ospetsua bilakatu den neskamearen ipuina izenburuko liburua ere. Nussbaumen liburuan argudiatzen da humanitateen alde. Hobe esan da, Martha Nussbaumek esaten digu humanitateak eta arteak hezkuntza sistemetatik baztertzeak ondorio latzak ekarriko dizkiola munduari. Baztertze horri krisialdi isila deitzen dio. Hitzaldi honen inspirazio iturri nagusi izan da.
oso zentzuzkoa iruditzen zait esaten duen ia guztia. Beti baitago desadostasunerako zirrikituren bat. Eta hori ona da, higienikoa da, inungo desadostasunik ez dagoenean kontuz ibili. Bestalde, Margaret Atwooden liburuak biak distopien genero literarioan sar daitezke. Eta bertan mundua, gurea, krisialdi baten ondoren nora iritsi den, nora iritsi daitekeen marrazten da, eta berriak ez dira onak. Nik distopia hauek gustoko izaten ditut. Akaso gure gizartearen ibilbidearen aurrean ez dudalako oso jarrera baikorra. Normalean, onurei baino alderdi txarrei erreparatzen diet, eta distopietan alderdi txar horiek azpimarratzen dira. Alderdi txar horiek modu bizian agertzen dira. Horrela, liburu horiek irakurtzen ari nintzela hitzaldi hau prestatzeko ideia batzuk, doinua eta neurria neure ganatu nituen. Eskerrak beraz, Marthari eta eskerrak Margareti. Zorrak kitatu behar dira. Esan bezala, Martha Nussbaumek deskribatzen du eta baloratzen du krisialdi isila deritzona. Hau da, humanitateen eta sorkuntzari lotzen zaizkion disiplinen gainbera hezkuntza sisteman. Haren ustez, politikariek, agintariek eta botere faktikoek humanitateak eta arteak gutxietsi dituzte. Zertarako filosofia, historia edo literatura? Zer ekar diezaiokete gure gizarteari? Botere faktikoek uste dute ezer gutxi, ekar dezaketela. Antza, gure gizartearen ikuspuntutik aipatu disiplinek ez dute balio handirik. Kasurik onenean, apaingarri edo luxuzko gauza baten balioa dute. Horixe da, dei diezaiogun horrela, teknokraziaren tesia. Teknokrazian balioesten da ikuspuntu teknologiko, ekonomiko edo enpresarial batetik baliotsua dena. Nussbaumek iragartzen ditu teknokrazia horrek ekarriko dituen arazoak mundu honetan. Neurri batean bat nator. Eta saiatuko naiz esaten zergatik diren garrantzitsuak gure gizartearentzat humanitateak eta arteak, baita zientziak ere. Saiatuko naiz adierazten zein den haien ekarpena, bai eta ekarpen horren garrantzia ere. Bestalde, Margaret Atwooden liburu literarioetan kontatzen denez, mundua amildu eginda egoera tamalgarri batean. Mundu honek dituen akats moralak areagotuko dira etorkizunean. Eta mende askotan zehar eskuratu ditugun edo eskuratu diren lorpenak ezerezean geratuko dira. Atzera pausoak emango dira. Ematen ari dira, azken buruan. Pentsatu nuen, gure inguruan dakusagun mundu hau ez balin badugu ondo kudeatzen gertal daiteke halako edo bestelako ekatonberik. Zer egin daiteke hezkuntza sistematik, nolako ekarpena egin dezake hezkuntzak? Atwoodek bere liburuetan orokorrean erakutsi nahi digu gauzak ez doazela ondo gizarte honetan. Eta arrisku handi batzuk hor daudela isil gordeka. Liburuok eskutukoa begibistan jartzen dute. Egia esateko liburu horietan deskribatzen den mundua nahiko gertu sumatzen da. Arrisku horiei nola egin aurre? Defendatu nahi dudana da zientziaren, humanitateen eta arteen lankidetza beharrezkoa dela. Arrisku horiek saihestearren lankidetza ez da nahikoa izango, jakina, baina beharrezkoa bada. Eta lankidetza horren aurkako mezu batzuek indar handia eskuratu dute gizarte honetan. Gaurkoan mezu horietako batzuk zalantzan jarri nahi dut. Zenbaitetan lankidetzaren aurkako estrategia izan da lankidetako bat kritikatzea. Esaterako kritika batzuk zientzietara lerratzen dira. Beste batzuek ordea humanitate eta arteetan jartzen dute fokua. Halako kritikez mintzatuko naiz. Kritika horiek nire argudioak bide honetik baldin badoaz, pentsamendu eta ondorioz ekimen arriskutsuak bidera ditzakete. Arriskutsuak gure gizartearentzat. Az gaitezen. Nire inguruan zientzia ez da prentsa ona duen jarduera. Nire inguruan diot. Agian nire inguruan gertatzen dena ezin da orokortu, baina susmoa dut iruzkinduko ditudan ideiak nahiko zabalduta daudela, ezker, eskuin, goian eta behan. Sarritan entzun dut, zientzia urruna da, aditu aislatuen kontua da, zientziak ekarri ditu nuklearrak, klima aldaketa, bomba atomikoak, kutsadura, zientzia negozioa da, gobernu boteritsuen adiskidea, genero berizkeriaren iturrietako bat, zientzia arroa da, zientzia maskulinoa da. Horrelako eta hildo bereko asko eta asko entzun ditut nire inguruan.
Baieztapen horien baitan neurri batean behintzat koka daitezke zientziari egin dakizkioken zentzuzko kritikak. Baina esan bezala nire gogoetak beste bide bat hartuko du. Fokupean jarriko ditut bestelako kritikak, inkoherenteak izatera iritsi daitezkenak oharkabean. Eta zenbaitetan, Susan Hack pentsalari feministaren hitzak gogora ekarriz, zinikoak ere izan daitezkenak. Progresistak itxuraz eta benetan zer dira. Ziniko berriak deitzen die Susan Hackek. Nire ustea da horrelako inkoherentziak txertatuta daudela gure gizartean, egunerokok dira, eta inkoherentzia mota hori beti da arriskutsua, ez baitakizun norekin jokatzen ari zaren, are gutxiago zertara jokatzen ari zaren. Ohikoa bilakatu da zientzia zuri-zuriz edo beltz-beltzez margotzea, eta kolorestatze horiek ez dira egokiak. Zientziagintza, giza jarduera oro bezalaxe, kolore askotarikoa da. Zientziagintza behar bezala ezaugarritzea garrantzitsua da. Horrela bakarrik bidera dezakegu zentzuzko kritika bat. Aipatutako jarreretan, ordea, zientzia gaizki ezaugarritzen da, inkoherentziara iristeraino. Horrelako jarrerek zenbait iturritatik edaten dute, eta iturri horietako gutxi batzuen gainerako argibideren bat eman nahi dut. Horrela modu argiagoan ulertuko da defendatu nahi dudana. Alegia, zientziagintza gure hizkuntza sistemaren pieza garrantzitsua da eta izan behar du. Baina behar bezala ezaugarritu behar da. Ez zuri-zuriz, ez beltz-beltzez jantzita. Zientziagintza eraman behar da hezkuntza sistemara bere argi ilunekin. 1749an, Dillongo Akademiak saritu zuen Rousseauren zientziei eta arteei buruzko diskurtsoa. Testu klasiko horretan, zientziaren irudi edo argazki eskorra negatiboa nahi bada ematen digu Rousseauk. Neurri batean, irudi negatibo hori erromantizismoan jaso zen eta irudi erromantiko hori gurera iritsi da zenbait bidetatik. Rousseau, askoren ustez, azkeneko ilustratua da, eta lehenengo erromantikoa. Rousseau iraultza frantsesaren inspirazioa. Rousseau hezkuntza kontuetan berritzailea, horra hor bere Emilio ospetsua. Rousseauk berak pentsatzen du zientziak baduela bere baitan gaitz bat, gaitz genetiko bat. Zein da? Aipatu testua saritua izan zen 18. mendearen erdialdera. Bertan Rousseauk gogora ekartzen digu elezahar egiptoar batek, dioela gizakien atsedenaren aurkaria den jainko batek asmatu zuela zientzia. Rousseauren arabera, hasieratikan jada zientzia gure alderdi ilunetatik eta gure kalterako sortua da. Zientziak haren hitzetan gure bizioetatik sortu dira. Astronomia superstiziotik dator, fisika alferreko kuriositatetik. Abia puntu horretatik hasita, zientzia kaltegarria izan da gizakiarentzat. Rousseauren arabera, zientzia kaltegarria da moralarentzat edo etikarentzat. Ez hori bakarrik. Zientziak giza zoriontasunaren ikuspuntutik ez du ekarpen positiborik egiten. Ematen du luxuarekin lotzen duela, edo ohituren ekarpen edo ohituren apurtzailea dela, erlijioaren eta aberriaren aurkaria. Hori guztia negatiboa da. Zientziak etorri dira giza taldea trinkotzen duten alderdiak edo ezaugarriak kaltetzera bere hitzetan. Besteak beste, erlijioa eta aberria kaltetzera. Zientziak burla egiten dio erlijioari. Zientziak burla egiten dio aberriari. Zientziak burla egiten die herriaren ohiturei. Bestalde, zientzia luxuari lotzen zaio, botereari, estatuari. Rousseauren arabera, zientzia giza atsedenaren aurkaria da. Badirudi gizakiak hor zeudela, eta norbait, asmo maltzurrez, zientziaren bidea jorratzen hasi zela. Nik uste dut ideia hau aldaera desberdinetan zabaldurik edo implizitu dagoela zientziari egiten zaizkion kritika batzuetan. Baina nik ez dut bat egiten. Oso urrun ikusten dut nire burua horrelako planteamenduetatik. Zientziaren jatorria ez da bide horretatik ulertu behar nire ustez. Zientziak garatu dira gizakiak duen ezagutza gozetik eta ezagutza premiatik, oso importantea bigarren hau. Azken buruan, ezagutza hori lotzen zaio gizakiak duen bizirauteko premiari. Hori da zientzien jatorria. Eguneroko bizitzan, aurrez aurre dugun hori,
errealitatea deitzen dugun hori, interpretatzea zeregin ezin garrantzitsuagoa da. Aurrez aurre dugun horren ezagutza minimoa beharrezkoa da. Ustekabekorik eta batez ere ustekabeko desatseginik gerta ez dadin. Ingurua interpretatzea azken buruan ingurukoari zentzua ematean datza, ulertzean datza. Ulertu nahi dugu gaua eta eguna, ura, animaliak, landareak, hodeiak, euria, ulertu nahi ditugu beste pertsonak, beste taldeak, ulertu nahi dut nere burua. Eta hori ulertu nahi dut ahalik eta ongien bizitzeko, ahalik eta arazo gutxien edukitzeko. Zientziaren abia puntua nire ustez hori da. Zientzia nun nahi dago. Jakina, testuinguruaren arabera, ezagutzan mota hori bide batetik edo bestetik ibiliko da, baina ibiliko da. Zientziaren eta ikerketaren bideak infinituak dira. Milan Kunderak dioen bezala, gaien kopurua infinitua da. Izan ere edozein gauzari buruz egin daiteke ikerketa. Azken buruan, testuinguruak zehaztuko du ikerketaren edo zientziaren bidea. Zein izango den, baina zientzia, ezagutza, ikerketa ez da gizakiari asmo maltzurrez erantzi zaion ezer. Aitzitik, zientzia, ezagutza eta ikerketa gizakiarekin batera datoz. Munduan dagoenetik, gizakiak ingurua ulertu nahi izan du, etenik ez duen interpretazio lanetan dabil, ze erremedio. Eta interpretazio lan horietan kontzeptuak erabiltzen ditu, kontzeptuak sortzen ditu, kontzeptu sareak eraikitzen ditu, hipotesiak egiten ditu, teoriak finkatzen ditu. Ikaragarria da kontzeptuen asmakuntza. Elektroiak, oxigenoa, ura, tigre, gizakia, aritza, serbioa, kroaziarra, kontinentea, izarra, planeta, kulturak, nazioak, egoera mentalak, eskizofrenia, psikosia, mailegua, kreditoa, zorra, kubismoa, neorrealismoa, punk, rock, blues, ene. Kontzeptu horien bidez saiatzen gara errealitatea interpretatzen, ulertzen, esplikatzen, aurresaten, hori da zientzia, besteak beste. Zerbait interpretatzen dugunean, huts egin dezakegu. Askotan gertatzen eta gertatuko da hori. Batzuetan gure interpretazioak gertaeren bat aurresaten du eta ez da betetzen. Askotan gure interpretazioek norabide okerretatik eramaten gaituztela jabetzen gara. Horrek esan nahi du arazoren bat daukagula gure interpretazioan. Eta interpretazio hori fintzen, doitzen edo aldatzen saiatzen gara. Zientzia etenik gabeko mugimenduan dago. Nire ustez interpretazio jarduera hau ezinbestekoa da mundura iristen garenetik. Edo bestela esan da gizakia gizaki denetik. Rousseauren aurka interpretazio jardueraren helbururik nagusiena gizaki ahalik eta erosoen ibiltzea da. Ustekabeko desatseginak ahalik eta gutxienak izatea. Azken buruan ingurua ulertu nahi dugu. Ingurua ikertu behar dugu. Ezinbestekoa zaigu aurrez aurre dugun hori interpretatzea. Horra hor, nire ustez zientziaren jatorria. Hala ere, tradizio batzuek bestelako mezua igorri dute. Esan digute zientzia maltzurkeriari lotzen zaiola hasiera-hasieratik, gaitz genetikoa. Nik esango nuke maltzurkeriari lotu dakiokela, noske. Eta hala gertatzen denean kritikatu behar dela. Jakina, baina maltzurkeria hori ez doa zientziaren genetikan. Rousseau-zaleek diotenaren aurka. Alegia, Rousseauren tradizioaren aurka zientzia ez da berez edo jaiotzez maltzurra. Zalantzarei gabe, maltzurkeria baita onura ere bateragarria da zientziarekin, baina leloak dion bezala gure esku dago edo egon beharko luke, zientziagintza sare politiko-ekonomikoaren atzaparretan behar bezala bideratzea. Uz dezagun Rousseau alde batera eta ekar dezagun gogora beste idazle handi bat. Tolstoi ari naiz. Zehatzago, Ana Kareninaz arituko naiz. Zergatik, nire ustez, behin baino gehiagotan zientziaren gaineko beste irudi negatibo bat zabaltzen da eta Tolstoiren obra horretan modu ezin ederragoan aurkezten da irudi hori. Ana Kareninan badago Liobin izeneko pertsonaia. Pertsonaia zalantzatia eta kezkatia da. Beti egon ezinean, beti bere buruari galderak egiten. Liobinek aitortzen du urte askoz zientziara emana igarota gero, sinesmenik gabeko gizon bihurtu dela. Bihurketa horrek bere ordaina izan du.
Antza denez, zientziak bizitzaren arazo nagusien aurrean noraezean utzi du Liobin bera. Hori da haren salaketa. Zientziari ongi etorria eman zion bere garaian, baina geroago hartu da zientziak ez duela zebetetzen. Zientziak hipotesi eta teoriak eman dizkio, hori bai. Haiei esker egitate asko uler ditzake, baina galdera nagusiei dagokienez Liobinek berdin jarraitzen omen du, zalantzati eta kezkati. Batez ere, arima, literala da, bizitzaren zentzu, zoriontasun eta balioei dagozkien auziak ezin ditu jorratu zientziak. Importantena, zientziak kanpoan utzi du. Egoera tamalgarri horren aurrean, zein da Liobinek bere buruari eskaintzen dion konponbidea? Itzul gaitezen erlijiora. Erlijioa. Izan ere, erlijioak, zientziak ez bezala, galdera nagusiei aurre egiten die. Auzirik garrantzitsuenak jorratzen ditu. Pasarte eder batean, Liobinek hilzorian dagoen bere anaiaren aurrean beldurturik ikusten du bere burua. Zergatik? Energiaren kontserbazioaren legea, evoluzioaren teoria, materiaren zuntzi ezintasuna eta bestelako pentsamendu zientifikoek ordezkatu dituzte bere haurtzarako sinesmen erlijiosoak. Eta zein izan da emaitza? Hor dago anaia, eta bizitzaren eta heriotzaren aurrean orientabiderik gabe geratu omen da Liobin. Iruditzen zaio, kali izoztuan biluzik dagoela, defentsa biderik gabe, erlijiora itzuli beharra dauka. Azken buruan, nire interpretazioan pasarte hauetan kexa bat dago, airean. Zientzia ordezkatzen ari da erlijioa. Eta nolabaiteko galera ekarri du horrek. Zientziak itxaropena piztu du, baino ia esku utzik utzi gaitu, nora ezean, galduta gabiltza. Gurean, nabardurak alde batera utzita, Xabier Letek batzuetan behintzat gertuko planteamendua egiten du. Dioenez, planteamendu materialista onartuta ere, halako sinesmen fedeari txokoa utzi behar zaio, erlijioari txokoa egin behar zaio. Nunbait osagarritasunaren tesiaren antzeko bat aldarrikatzen du. Batetik, zientziek eskaintzen digute munduaren edo realitatearen ikuskera materialista, baina irudi hori osatu beharra dago erlijioak eskaintzen duen sinesmenarekin. Bi mundu horiek oso bestelakoak dira, funtzionamendu oso bestelakoak dituzte, baina osagarriak dira. Gizakiaren premia desberdinei erantzuten diete. Leterekin, nire ustez, bat egin zezaketen hainbat pentsalarik. Wittgenstein, Tolstoi bera, Kierkegaard eta William James pentsalariek besteak beste. Hoiek guztiek sinesmen fede hori modu ia mistikoan ulertzen dute. Wittgensteinen arabera jainkoa da berak duen azkeneko itxaropena. Jainkoak beste inork ezin dezake atera Wittgenstein bere bizitzaren absurdotik. Beraz argazki hauxe da. Batetik zientziak daude, ikuskera materialista. Bestetik erlijioa dago, ikuskera espiritualista. Bigarrenak aurre egiten die arazo garrantzitsuei. Gainera osagarria izan daiteke lehenengo ikuskerarekin, oso desberdina bada ere. Zientziek eskaintzen dute, baina mundu hotz hori osatu beharra dago erlijioak eskaintzen dituen klabeekin. Arimaz bete behar da materia gordina. Nik uste dut Tolstoiren argazkia nahiko zabalduta dagoela, gure inguruan, edo gure inguruko zonalde batzuetan. Nik baina batzuk jarriko nizkioke argazki horri, baina ez du denborarik nire arrazoiak garatzeko. Hala ere, gaur planteatuko dudan argazkia beste bat izango da, eta erlijioaren lekuan hezkuntza sistemari dagokionez behintzat beste pieza batzuk jarriko ditut. Tolstoik zioen arimaz, bizitzaren zentzuaz, edo balioez zientziek ez dutela ezer ematen, horra hor erlijioaren kokapena. Nire ustean pentsamolde hori zalantzazkoa da. Ohiko zientzietatik arantzago badaude beste ikerketa esparruak, besteak beste humanitateak deitzen diren horiek. Horien artean, filosofia aipatuko dut, behingoz. Jesukristo iritsi aurretik, askoz aurretik,
Hau da, gure inguruan nagusi diren erlijioak abiatu aurretik, filosofian gogoeta benetan interesgarriak idatziak izan ziren arimari buruz, bizitzaren zentzuari buruz, edo zoriontasunari buruz, edo balioi buruz. Ez nahi sartuko xehetasunetan, noski, hoi egia da, auzi hoiei filosofiak ematen dien tratamendua eta erlijioak ematen diena oso bestelakoak dira. Esan nahi dudana da Tolstoik eta beste pentsalari handi batzuek zientzia osagarritzeko erlijioaren premia azpimarratu dutela. Labur esatearen ni beste osagarri batzuk ekarriko nituzke gogora. Geroago itzuliko naiz kontu hauetara. Rousseau eta Tolstoiren ideiak mahai gainean jarri eta gero ona ekarri nahi dut gaur egun indar handiz dabilen beste pentsamolde bat. Zenbaitetan postmodernismoari lotzen zaiona. Historia testua literatura artefaktu gisa izenburuko lanean, historia testua literatura artefaktu gisa izenburuko lanean, Hayden Whitek dio, kontakizun historikoak fikzioak direla, eta alderdi asko dituztela erkide literaturarekin. Eleberri egilea eta historialaria joko berean omen dabiltza. Erabiltzen duten hizkuntza metaforaz beteta omen dago, eta esaldi bakoitza interpretazioa nitzen atzaparretan eror daiteke. Iragana, historiaren obiektua, harrapa ezina denez, historio bihurtzen omen da. Egilearen interesen arabera eraikitzen den historio, hain zuzen ere. Adibide bada. Uste dut ikuskera honek nun historia, istorio eta orokorrean zientzia fikzio bilakatzen den ikaragarrizko eragina izan duela gurean, egungo gizartean. Naiz eta askotan eragin hori esplizitua ez den. Azken buruan esan nahi da zientzia fikzio antzeko badela. Nola iritsi gara puntu arraro honetara? Ni gertatu dodakoa honela laburbilduko nuke. Postmodernismoaren ikuspegian balio epistemikoak ukatzen edo ikaragarri ahultzen dira, edo gaizki ikusita daude, edo erlatiboak dira, edo interes pertsonalen araberakoak dira. Hortaz, ez dago ezagutza objektiborik, ez dago ezagutza egiazko ezagutzarik, ez dago ezagutza oinarri dezakeen evidentziarik, evidentzia, egia, objektibotasuna bezalako balio epistemikoek ospe txarra dute. Ni lehenengo pertsonan frogatu dut tesi hau. Hori da bide posible bat zientziagintzaren bihotzean jotzeko. Eta postmodernoak, nik uste, arrakasta izan du gizarte mailan. Aipatu postmodernoak balio epistemikoak gutxiesten ditu. Beste behin zalantza dauzkat. Historiari helduz. Nahiko garbi dago fikzio sortzailearen eta historialariaren artean aldea dagoela. Naiz eta ezaugarri komunak beti aurki daitezkean haien jardunean. Historialariak giza baliabideak erabiltzen ditu eta narrazio bat proposatzen du, jakina. Historia eta historia biak narratiboak dira. Biak narrazio gisa gauzatzen dira. Beste ezaugarri batzuen artean hori dute komun. Hala eta guztiz ere, historialariak erreferentzia egin behar dio bere esku ez dagoen iraganari. Eta esaterako, evidentzia berriek, importantea, aldarazi dezakete historialariaren kontakizuna edo narrazioa. Horiek dira historialariaren joko erregelak, labur esan da. Fikzio egilearen kasuan parekorik ez dago. Fikzioaren kasuan kontakizuna goiti bera egilearen esku dago. Baita kontakizuna aldatzeko ahalmena. Ez dago inongo kanpo murrizketarik ez behintzat historiaren kasuan daudenak. Fikzioaren kasuan egiak edo objektibotasunak ez dute eginkezun funtseskorik, bai akaso zeharkakorik. Fikzioaren bertuteak beste batzuk dira. Fikzioaren joko erregelak beste batzuk direlako. Historioa eta historia joko desberdinak dira. Joko erregela desberdinei egiten dieten men. Orokorrean eta labur esan da, postmodernismoaren izenean mintzatzen diren pentsalari batzuk saiatu dira zientzia bere ustezko balioetatik biluzten. Hala zientzia bilakatzen da negozio hutsa. Enpresa handi batzuen negozio hutsa, edo fikzio hutsa,
edo eraikuntza sozial hutsa. Jakina, nik ez dut ukatzen zientziak negoziotik duela. Ez dut ukatzen eraikuntzatik edo fikzio jokotik duela. Baina hori baieztatzea gauza bada eta beste kontu bada esatea negozio hutsa, fikzio hutsa edo eraikuntza hutsa dela. Oso zentzuzkoa dena, muturrera eramaten denean problematikoa bilaka daiteke. Ez dut harakatuko gehiago postmodernoek edo postmoderno batzuek egindako kritiketan. Banan aztertu behar dira eta luze joko luke eginkizun horrek. Nik kontraeraso simple eta intuitibo bat proposatuko dut. Planteamendu hauei koherentzia eza ikusten diet. Eta koherentzia edo koherentzia nahi izatearen balio interesgarria iruditzen zait. Bestela, inkoherentzia balioetxiz gero nola eztabaidatuko dugu, nola argudiatuko dugu, ahal dago edo zertara jokatzea joko erregelarik ez badago, egile batzuek, esaterako, ezagutza objektiboa kritikatzen dute. Objektibotasuna bera kritikatzen duten neurrian, baina gero konbentzitu nahi gaituzte beraiek ikertu dutenaz. Galdera da, zertan da egile horiek objektibotasunik gabe ikertu dutena? Zertan da objektibotasuna edo egia erreferentziatzat ez duen ikerketa? Zer arraio da hori? Balio epistemikorik gabe nola bereizi ikerketa ona eta txarra? Nola bereizi iruzurra? Zergatik egin kasu egile horiek kontatzen digutenari? Zertan oinarrituko gara balio epistemikorik ez badago? Nola konbentzi gaitzake inork balio epistemikoak gutxi etxiz gero? Azken buruan, olatu honetatik iritsi zaigu balio epistemikoekiko mespretxua. Zer da posverdad edo egia ostekoa delakoa, modan dagoen terminoa, balio epistemikorik eza edo balio epistemikoekiko mespretxua ez bada? Izan ere, Harry Frankfurtek argudiatu duen bezala, gezurtiak berak ere errespetu handiagoa die egia bezalako balio epistemikoei, hitzontziak baino. Gezurtiak badaki gezurretan dabilela. Eta gezurretan aritu ahal izateko egiaz jabetzen da. Hortaz, egia hor dago, erreferentzia gisa. Hitzontziak edo egia ostearen zaleak, ordea, ezaxolati agertzen da egiaren edo faltsutasunaren aurrean. Kontua da, interesen arabera zehaztea zer esan behar den. Egia edo faltsutasuna ahaztu egiten dira. Egiaren aurrean axolagabe agertzen da hitzontzia. 10 urte baino gehiago igaro dira Frankfurtek axolagabetasun mota horren arriskuak aztertu zituenetik. Liburu ospetsu eta txiki batean. Gaur egun horri deitzen zaio egia ostekoa. Badago objektibotasunik ez dagoela esaten duen jendea, edo objektibotasuna boterearen tresna hutsa dela, baina gero beraien etsaiaren kontakizuna kritikatzen dute objektibotasunaren izenean. Esaterako, batzuek esan dezakete objektibotasunik ez dagoela, baina aldi berean argudiatzen dute tortura kasuak egon izana kontu objektiboa dela. Nik noski bigarrena onartzen dut, baina arazoa sortzen da tesi hori defendatzen denean objektibotasunaren ukazioarekin edo mespretxoarekin batera. Inkoherentzia hauek ezkerrean eta eskuinean agertzen dira. Kazetaritzan esaterako balio epistemikorik ez badago, hau da egiarik, objektibotasunek, evidentziarik eta enparaurik ez badago, posberdaden egia ostearen erresuman hartuko gara. Eta kontua izango da komunikabide indartsuena edukitzea, ez fidagarriena izatea. Izan ere, ahal fidagarria izatea balio epistemikorik gabe. 1984 George Orwellen liburu ospetsuan egiarik gabeko mundua irudikatzen da. Tirania gailurrera iritsia da. Egia aritmetikoak ere zalantzan jartzen dira, boterearen arabera. Horra hor beste distopia bat, hobe ezaztea liburu horren irakaspen hori. Zergatik maila teoriko batean uko egin behar diogu eguneroko bizitzan hain erabilgarria den egiari edo objektibotasunari? Zergatik, zertarako? Zergatik pentsalari batzuek bere eguneroko bizitzan egiaz mintzatzen dira lasai asko eta beren gogoeta teoriko filosofikoetan egia mespretxatzen dute? Asko estimatzen ditudan pentsalari pragmatistek inkoherentzia mota hori salatu dute bikain. Zientziari kritikak egin behar zaizkio, baina egile batzuek egindako kritikak nire ustez noraezean usten gaitu. Balio epistemikoak baztertzea zientziaren aurkako hor dagoa da.
eta batzuk posten dira, baina zein egoeratan geratuko gara. Duela gutxi, Irati Jimenez idazleari irakurri nion pentsamendu ezkertiarra ezin dela erori ezagutzarekiko mespretxu horretan. Mespretxu horrek arrisku handia dauka, bere hitzetan menpekotasuna. Gogora dezagun berriro Orwellen liburua. Salto bat. Kontua kontu, itzula daitezen hezkuntza sistemara. Hezkuntza sistemaren helburu nagusia da mundu honek dituen arazoei egoki erantzungo dien edo egoki aurre egingo dien pertsonak heztea. Hori izan daiteke Tolstoiren kezka. Helburu horri begira zientzia ez da nahikoa, haren ustez. Berak erlijioaren aldeko apustua egin zuen. Nik aukeran zientzien, arteen eta humanitateen arteko lankidetzaren aldeko apostua egingo nuke. Horrek ez du azkeneko soluziorik ekarriko, baina bide honean jar gaitzake. Egia esateko azkeneko soluzioetan ez dut gehiegi sinisten. Hatik, egungo gizartea beste bide batetik doa. Hori salatzen du Martha Nussbaumek. Munduko hainbat eta hainbat hezkuntza sistema xehetasunez aztertuta gero. Ez dago lankidetzarik. Ez dago elkar osatzeko ahaleginik. Hezkuntza sisteman zientzia txertatu da. Hori egia da. Baina haren presentzia lotzen zaio balio tekniko enpresarialek eskuratu duten lehentasunari. Batetik, zientziakintzaren presentzia mugatzen ari da gero eta gehiago disiplina tekno-enpresarialetara. Bestetik, balio horiekin zuzenean eskontzen ez diren bestelako disiplinak, humanitateak eta arteak kasu, desagertzen ari dira pixkana hezkuntza sistemetatik. Honek guztiak pertsonen ikuskera zabaldu beharrean estutzen du. Honi guztiari Nussbaumek krisialdi isila deitzen dio. Gizarte aurreratuetan balio enpresarialak lehenesten dira. Azken buruan, aipatu balioak oinarri gisa dituzten disiplinak lehenesten dira. Lehiakortasuna, irabaziak, etekinak lehenesten dira hezkuntza sisteman. Errentagarritasuna, helburu. Lehenesten dira epe motz ertainean ustezko irabaziak ekarriko dituzten disiplinak. Eta zalantzarik gabe, balioiei dagokienez, disiplina asko eta asko motz eta atzean geratzen dira, eta zalantzarik gabe, humanitateak, arteak, hoien artean daude. Ez hoie bakarrik. Martha Nussbaumek salatzen duen bezala, Amerikako Estatu Batuetan adibidez, oinarrizko ikerketak eta ikasketak deitzen diren horiek baztertuak gertatzen ari dira. Esaterako fisika teorikoa. Zergatik baztertzen da fisika teorikoa? Aplikazioak ez direlako begibistakoak. Ez direlako ikusten epe mortz ertainean. Egungo munduaren balioek iragazki lana egiten ari dira hezkuntza sisteman, botere faktiko agerikoen eta ez hain agerikoen eskutik. Nire helburua ez da merkatuaren balioen garrantzia edo balio teknoenpresarialen garrantzia ukatzea. Kontua da balio horiekin batera beste balio batzuk konbinatu behar direla. Balio utilitarista murritz horiek beste balioetan busti behar dira. Merkatua ezin da utzi balio utilitarista horien erritmoan dantzan egiten. Ezin dira ahaztu bestelako balioak, eta nire ustean bestelako balio horiek lantzeko, balio orekatzaile horiek lantzeko, humanitateak eta arteak ezinbestekoak dira. Ezin daukatu utilitatearen edo baliagarritasunaren garrantzia giza bizitzan. Ni behintzat ez detukatzen. Eguneroko bizitzako merkatu txikietan, balio horiek behin baino gehiagotan goresten ditugu, eta denok bultzatzen ditugu. Tradizio oso interesgarria dago utilitarismoaren aldekoa, gogora ditzagun besteak beste David Hume eskoziarraren edo John Stuart Mill inglesaren pentsamendu utilitaristak. Hala ere, haien ustez, balio utilitaristak ez doaz bakardadean. Haien utilitarismoan beste balioek garrantzie ezinbestekoa dute. Bizikidetzari begira eta mundu honek arazo latzak ditu bizikidetzarekin, merkatuaren balioiek beste balio batzuekin konbinatu behar dira. Esaterako gizatasunari eta elkartasunari lotzen zaizkien balioak konbinatu behar dira merkatu balioekin. Hezkuntza sistemak parte hartu behar du prozesu horretan. Mundu hau globalizatzen ari da etenik gabe.
eta bere baitan ikaragarrizko mugikortasuna dago. Globalizazioa eta mugikortasuna mundu honen ezaugarriak dira. Azkeneko 40 urte hauetan ikaragarri nabarmendu diren ezaugarriak, zenbat aldatu den munduan nire gaztarotik. Besteak beste, globalizazioak dakar txikiagoa dena suntsitzea, gutxiestea, baztertzea. Txikia denak ez du lekurik, edo zailtasunez egingo du bidea. Mugikortasunak kulturen arteko nahasketa dakar, jatorri oso bestelakoetatik etorritako jendea nahastea dakar. Globalizazioari dagokionez, herri txikien, hizkuntza txikien, kultura txikien, unibertsitate txikien, denda eta soka txikien arazoez zer edo zer badakigu inguru honetan. Globalizazioaren zenbait alderdi onuragarriak izan daitezke, baina arazoak ere ekartzen ditu, azpimarragarriena akaso txikiaren ahulezia. Hobe hori guztia aintzat hartzea berandu baino lehen. Merkatu globalaren balioak orekatu behar dira. Egia esateko, Martha Nussbaumek ez du gauza aipagarririk esaten arazo honetaz. Agian nazio eta hizkuntza handi batean bizi delako. Aipatu dudan beste ezaugarri bat mugikortasuna da. Mugikortasunak egoera paradoxikoak ekartzen ditu. Turistak ibili daitezke pobrezia nagusi den lurraldetan, eta horri deitzen zaio beste kultura bat ezagutzea. Horretaz gainera, egungo gizartean, espazio berean, agoran, plaza publikoan, jatorri desberdinetako pertsonak elkartzen dira, eta elkartze horrek ez gutxitan arazoak dakartza. Arazoiek kudeatu behar dira hezkuntza sisteman, eta susmoa dut hor ere zer hobetu daukagula. Arrisku batzuk ja begibistan daude. Arazoiei ezin zaila aurre egin merkatu balioak bakarrik gogora ekarriz. Mundu honetan balioen arteko sintonizatzen lana behar da. Azken buruan balio sintonia behar da bizikidetzan. Eta sintonizatzen lan hori ez dago idatzita doktrina erlijiosoetan. Ez dago idatzita teoria zientifikoetan. Ez dago emana. Ez da datu bat. Sintonizatzea prozesua da. Denon arteko prozesua. Elkarrekin modu orekatuan bizitzeko garrantzitsua da munduaren gaineko deskripzioa gutxi gora bera partekatzea. Eta halaber, balioen mailan gutxi gora berako adostasuna gertatzea. Hori da sintonizatzea. Eta hori hizkuntza sisteman jorratu behar dugu. Horrek eskatzen du zalantzarik gabe merkatu balioetatik arantzago jotzea. Horrek eskatzen du, nire ustez, zientzien, arteen eta humanitateen arteko lankidetza hezkuntza sistemaren baitan kudeatzea. Gutxi falta da. Aipatu ditut egungo gizarteak dituen ezaugarri batzuk. Ezaugarri horien aurrean gogoeta interesgarriak eta aukera onak egiten dituzten pertsonak hezi behar ditugu. Hezkuntza bizikidetzara bideratu behar da. Behar dira ezagutza, ulerpen eta errespetu handiko pertsonak. Behar dira beste kulturen historia ezagutzen duten pertsonak. Behar da historia. Behar dira argumentaziorako, eztabaidarako edo justifikaziorako gaitasunak eta tresnak. Balioen arteko sintonizatzen lana bideratzeko argumentazioa behar da, eztabaidarako ahalmena, arrazoiak emateko ohitura, dogmatismotik urruntzen gaituzten praktikak landu behar dira. Uste dut, erlijioan ez bezala, humanitateetan horrelako gaitasunak lantzen direla, edo landu beharko liratekela. Arteak eskaintzen ditu aukerak balioen mugetan arakatzeko, gure burua zalantzan jartzeko, besteen buruan murgiltzeko. Egungo gizartean justifikazioaren gainetik, argudiatzaren gainetik, arrazoiak ematearen gainetik, beste praktikak lehenesten dira. Merkatu balioak lehenesten direlako. Erretorika, salmenta edo etekina lehenesten dira justifikazioaren edo egiaren aurretik. Hau da egia osteko gizartea, bullshitaren gizartea, selfiren garaia, narzisoak nun nahi sortzen dira gizarte honetan, Ovidiok buru altxatuko balu. Egile asko eta asko arrazoi onak eman dituzte beste balioiek humanitate arteetan jorratzen direla uste izateko. Adibide batzuk. Batetik, gaitasun kritikoak jorratu behar dira. Nussbaumen hitzetan pertsona sokratikoak behar dira mundu honetan. Gaitasun kritikoak txikiagotzen du sumisioaren aukera. Gaitasun kritikoen eskutik ihes egin diezaiokegu tradizio edo autoritate kaltegarriekiko mendekotasunari, mendebaldean eta ekialdean. Bide horretatik sortu daiteke kultura politiko osasuntsua, politika bere jatorrian eztabaida gune, argudiak eta gune baita, edo izan beharko luke.
Bigarrenik, ezagutu behar da neurri handiago batean besteen kultura, besteen bidea, besteen historia. Horrela saiestu daitezke honen eta gaiztoen arteko zatiketa simplistak, nun nahi eta noiz nahi erabiltzen direnak gizarte honetan. Ez jakintasun historiko-kultural ikaragarria dago, sekula baino baliabide hobeak ditugunean. Hirugarrenik, gure gizartearen arazoi hobeto aurre egite aldera zenbait pentsalarik, eta eztabaida da, argudiatu dute irudimena eta empatia oso garrantzitsuak direla. Munduaren gaineko ezagutza egokia edo zientifikoa lortzeaz gain, irudimena eta empatia lantzeak ikaragarrizko garrantzia dauka. Bestea ulertzeko, hau da bestearen errelatoa edo kontakizuna, bestearen sentimenduak edo espektatibak ulertzeko gaitasunak lantzeak garrantzitsua izan beharko luke hezkuntza sisteman. Ulerpen mota horrek eskatzen du besteak beste irudimena lantzea, irudimena gutxietsita dago hezkuntza sisteman. Besteenganako benetako interesa jorratu behar da hezkuntza sistemaren baitan, eta horretarako bestearen esperientzia nolakoa den irudikatzea ezinbestekoa da, eta artea hor dago. Bide horretan, pentsalari askok uste dute artea tresna bikaina izan daitekeela. Jakina horrek ez du esan nahi artearen interesa gaitasun honetara mugatu behar denik, ez da gutxiagoik ere. Nussbaumez gain, hala argudiatu du artean aditua den Kendall Waltonek edo fikzioari buruz lan garrantzitsuak idatzi dituen Gregory Carrick edo fikzioaren auzia ikuspuntu psikologiko batetik aztertu duen Keith Oldake. Artelan batzuk empatia lantzeko oso egokiak dira, jartzen gaituztelako oso urrun dauden lekuetako eta denborako pertsonekin harremanetan. Imaginazio empatikoa deitzen dio horri guztiari Nussbaumek. Karri imaginazio proiektiboaz mintzatzen da. Honen harira, duela asko, ideia hauetaz irakurtzen ari nintzela, Errenteriako alkatea den Julen Mendozaren hitzak entzun nituen. Errenterian etak hil zituen zinegotziei eta haien senidei egindako omenaldi batean. Esaten zuen, herri honetan, Euskal Herri honetan, ez dela egon imaginazio, atentzio eman zidan, terminoa, ez dela egon imaginazio nahikorik bestearen lekuan kokatzeko, eta horrek egin gaitu itxu bestearen sufrimenduaren aurrean. Horri empatia falta deitzen zaio, eta gaitasun hori jorratzeko imaginazioa klabea da. Nussbaumek sinatuko luke testua. Nussbaumek hor kokatzen du artearen garrantzia hezkuntza sisteman. Antza, alkatearen hitz horiek beste errenteriar baten hitzak dira. Hain zuzen ere, Jon Arretxeren hitzak. Arretxe, zuzendari artistikoa izan zen pelikula askotan, artista bat. Aurten joan zaigu Jon, Intxaurrondo ospetsuaren gerizpean Galindok eta enparauek inungo empatiari gabe torturatu zuten Jon bera. Gizarte guztietan daude puntu itxuak, eta hezkuntza sistemak itxutasun horiek konpondu behar ditu. Nussbaumek adibide askoren artean Ralph Ellisonen Gizon ikusezina izeneko lan literario klasikoa aipatzen du eta aztertzen du xehetasunez. Amerikako Estatu Batuetako gizarteak puntu itxu asko dauzka, besteak beste arrazakeriarena. Eleberriaren protagonista gizon beltza ikusezina da. Irakurleak bizitzen du ikusezina den pertsona horren egoera, beltzaren egoera. Hala, arrazakeria ezagutza zientifikoaren bidez jorratzeaz gainera, halakorik badago, literaturaren eskutik bizi daiteke, irudimenari esker beltzen kokapenean jar gaitezke. Ez da nahikoa hain beharrezkoa diren berdintasun legeekin eta arauekin. Gutxiespen egoeran bizi direnen egoeran bizi behar dugu, eta arteak literaturak aukeratxo hori ematen du zenbaitetan. George Eliot izenaz ezagunagoa den Mary Ann Evans Crossen hitzak ekarri nahi ditut gogora ona. Berak dioenez, arteak gure esperientzia zabaltzeko aukera ematen digu. Beste pertsonekiko harremana edatzeko aukera ematen digu. Gure ibilbide pertsonalaren mugak gaindituz. Bukatzeko. Esan dudana eztabaidagarria izateaz gainera, bukatu gabe dago. Bide asko ez ditut jorratu eta jorratu ditudanetan oraindik badaukaldan. Hala ere, bi ideia gogora ekarriz amaitu nahi dut. Otto Neurath soziologoak giza ezagutza itsasontzi baten gizan irudikatzen zuen.
itsasabalean dabilen itsasontzi gisa. Itsasoaren gora berei, aserraldiei eta barealdiei aurre eginez dabilen itsasontzi gisa. Itsasontziak arazoak dituenean, itsasoan bertan, ibilian, konpondu behar dugu. Horrela, itsasontzia agian gero eta sendoagoa da, gero eta trinkoagoa, gero eta hobeto egiten dio aurre itsasoari. Nik uste dut, irudi horri xetasun bat erantzi behar diogula. Agian galdetu behar diogu gure buruari, baina nora goaz. Nora doa itsasontzi sendo hori. Aurrera eta aurrera egin beharrean agian komeni zaigu gure bidaiaz patxadaz pentsatzea tarteka. Jendarte elkartuago bat behar dugu, pentsakorrago, sakonago, motelago, baino sendo dabilena, apalago, humilago, kritikoago, teoriarik indartsuenak ezagutzen dituena, teoriek dakartzaten aplikazioen berri duena, aplikazio horien mugez, onurez eta kalteez jabetzen dana. Horretarako, zientzien, arteen eta humanitateen arteko lankidetza beharrezkoa da hezkuntza sistemaren maila guztietan. Diziplina hoie guztiek leku duina izan beharko lukete hezkuntza sisteman. Gainera, harremanetan jarri beharko genituzke. Diziplina horiek egungo kutxetatik atera behar dira harremanetan jartzeko. Eskerrik asko. Mila esker, eta bukatzeko mokau bajan ahal izango dugu gude jardin berrian, eta etxera ere zeo zer dramatiko izango duzu kanpoan.